Kaixo, guk Maren eta Nina gara, eta esperimentu bat egingo dizuei. Esperimentu hau egiteko behar duzue ura, pitxer bat, bi goma eta media bat. Lehenengoz hartzen dugu media eta estaltzen dugu pitxerra. Gero hartzen dugu botila eta poliki botatzen dugu median. Gero hartzen dugu bi gomak eta ipintzen dugu pitxerran. Hori ondoren hartzen dugu pitxerra eta ipintzen dugu esku gainean 30 segundu. Azkenean, kentzen dugu pitxerra eta ura ez da jaitzen. Eskerrik asko entzuteagatik. Agur.